noche sabe, ya nos sacó de dentro. Se irán de poder con raiva, como de morrer fodendo. Pero nunca habrías pedido algo, porque non ve tanto. Telesaiak inoiz ez, sopan etzanda ez banago. Inoiz ez, kapitulu berririk ez maiteaz badago. Zatoz Euskal Telera eta orain Netflix eta Prime ere emango dizkizugu. Haze gogoa inoiz erabiliko ez duzun urrengoa zer den jakiteko. Euskaltel, zer nahi duzu bihar? Langileak, familiak, ikasleak. Lankidetzan Euskal Herri osoko 114 ikastolei bultzada emanez. Gu ikastola. Zu? Beste 3 emakume jarri dute salaketa Tolosako osteopataren aurka. Aurrez, 3 emakumeek salatu zuten gizona osteopatia saio batean ukituak eta sexu askatasunaren aurkako delituak jasan izana egotzita. Ertzaintzak biktima gehiago egon daitezkela uste du eta horregatik Oriako ertzain etxean salaketa jartzeko gomendatu die biktimei. Gabon deizuela, Nafarroan Euskararen Nafar Kontseilua berritu du Nafarroako gobernuak. Gaur Euskararen Nafar Kontseilua berritzea onartu duela, jakinarazi nahi dizuet, legealdi aldaketa bakoitzeko prozesu logiko bati dagokion bezala. Kasu honetan ere, badator joan den azaroan onartutako Euskarabidaren estatutuen moldaketarekin. Organo hau, 29 kide titularrek eta haien ordezkoak osatzen dute, eta Nafar gobernuaren kide anitzeko kontsulta organoetako bat da, herritarrek banaka eta elkarteen bidez politika publikoetan parte hartzeko modu gisa. La BSK Esteila Sene Txalde eta 3 sindikatuek agerraldia egin dute Bilbo 2023ko laneko ezbeharren txosten aurkezteko. Lan istripuak eta gaixotasun profesionalen inguruko datuak jasotzen dira bertan eta adierazi dute 2023ak azken urteotako joera berretsi besterik ez duela egin. Sindikatuen arabera azken 10 urteotan gutxienez 597 langile hil dira lan istripuz eta 2023an 59. Gutxienez, 1000 traktore iritsi dira Bruselara Europako toki ezberdinetatik hiria blokeatzeko asmoarekin. Europar Batasuneko gobernaburuek eta estatuburuek handuten goi-bilera baliatuta. Xede dute nekazaritzarentzat babes handiagoa eskatzea eta klimarekin zein jasangarritasunarekin lotuta Europar Batasuneko 27 herrialdek hitzartutako helburu berriek eragin ditzaketen kostuak salatzea. Eta Saskibaloian Israelen kontrako protestak iragarri dituzte Baskonia Maccabi partida
dela eta. Mikel Klaver. Ostegun honetan, Baskonia eta Tel Aviveko Makabiren arteko saskibaloi partida jokatuko da Gasteizen. Talde israeldarraren bizitak zeresan handia eman du hirian. Ertzaintzak segurtasun dispositibo zabala prestatu duelarik. BDZ eta Araba eta Indar Baskonia taldeek beraien aldetik hainbat ekimen prestatu dituzte Israelek Palestinan burutzen ari duen genozidioa salatzeko. Lehen txosten aurkeztu du Talaia feministak Euskal Herriaren egoera feminismotik irakurtzeko. Egiteko nazio ikuspegitik eta baita ere ikuspegi feministatik. Bi ikuspegi horiek uztartuak. Eta aldi berean, trantsizio feministaren bidean, baloratu nahi genuen Euskal Herria ze puntuan dagoen. Trantsizio feministaren ibilbide hortan ze puntuan dagoen. Gabon guztioi eta ongi etorri gaueko albistegira, Martin Zabaltzak atzo adierazi zuen tortura kasuen kopurua nabarmena izan zela Nafarroan eta garai berri bat ireki dela motivazio politikoko ekintzen biktimentzat. Aitortzarako eta erreparaziorako batzordeko presidente eta Nafarroko bake eta bizikidetza zuzendariaren adierazpenok urrats garrantzitsua direla adierazi dute Egiari Zor Fundazioak, Nafarroako torturaren sareak eta hainbat biktimak. Egiari Zor Fundazioak, Nafarroako torturatuen sareak eta estatuaren indarkeria pairatutako biktima ezberdinek atzoko egunean parlamentuan aurkeztu zen aitortza eta erreparazio batzordearen lehen jarduera memoriaren inguruko balorazioa egin dute. Iaz, Egiaren garaia da, memoria inklusiba para Nafarroa dinamika aurkeztu zuten. Dinamikatik ezinbestekotzat jotzen dute biktima guztiak aitortuak izatea inolako bereizkeriarik eta asimetriarik gabe. Nafarroan dauden torturatuen kopurua azpimarratu dute. 1083 kasu agertu izanak orain arte isilean, ezkutuan eta ukatuta. Beraz, tortura sistematikoa izatea eragiten du, inoiz ez modu isolatu batean. Baino uste dugu oraindik asko dagoela egiteko arlo honetan. Izan ere, gurekiko isiltasuna, gutxiespena eta negazionismoa luzaroan mantendu izan den jarrera dira eta denbora tarte horretan asko da sufritutakoa. Uste dugu, halaber, beharrezkoa dela bizikidetzaren eraikuntzan aurrera egitea. Justiziaren baloreetan oinarriturik eta mendeku goserik gabe, baina hori bai, biktima guztiak aitortuak sentituko garen tokian. Denak kontuan hartzen ez diren bitartean, memoria kolektibo osatu gabe bati buruz hitz egiten jarraituko baitugu. Dei egin nahi izan diete haien historia hurbileko une batean edo bestean estatuko errepresioa eta indarkeria era ezberdinetan jasan duten pertsona guztiei batzordearen aurrean aurkezteko. Pertsona hoiei laguntzeko prest egonen direla argi utzi dute, bai aholkularitza lanak egiteko, kezkak entzuteko, babesteko, elkar zaintzeko, bai eskaerak egiteko. Eskolen inguruko auziei dagokionez, Paueko auzitegi administratiboak arrazoia eman die berri bat Arbonari taldeko hautetsiei. Difamatoire
et porterai atteinte à l'ordre public à Arbonne. Noski, gauza bezari ez dago hori ados ez da ados, eta denak endu du eta ez dugu ahal izan geuze ezagik. Jakiteko nola pasatu dena? Arbonako herriko etxeari dela eskola bat egiten, eskola publiko bat lehengo zigintegi baten gainean, hori denek badakizie. Eta gu nahi dugu obrak gelditzia, ikerketa hori untsa egitea, eta gero ikusiko dugu eskola egiten handenez hor, toki hortan, edo ez. Hauzapezak beti gutaz trofatu da publikoki ere erranez horrez da sekulan ez aregon. Eta gaur egun azkenean ikerketak eginak izan dira, aldatok izan dira emaitzak, edo apaldoak izan dira emaitzen larritasuna, eta azkenean epaitegiek arrazoin eman digute eta galdetzen dute egiazki egina izan dadin azterketa sakon bat lurren kalitatearen inguruan. Ipar Euskal Herrian alokatzaileek pairatzen dituzten kanporatzen emendatzea antzarki bidez salatu dute Baionako subprefetura aurrean otsailaren 1 honetan bildu diren aldako 60 militantek. Adeberrek deia egin zuenetik 70 urte pasa dira. Eta alokairu kanporatzeak giza dramak sortzen segitzen dute. Ipar Euskal Herrian zinezko gaitz bat bilakatu dira. Gaitz horrek egunero familia, pertsonak, berriak, beraien etxeetatik igortzen ditu eta hilabete gutxitan lekuak ustea behartzen ditu. Gaur egun alokairuen kanporaketak parke pribatuko alokatzaile bakoitzarentzat eta alen familientzat benetako Damokleseko ezpata bat bilakatu dira. Euskal Herria ez da salgai. Ez dugu nahi bere gazteriaz, bere langile klaseaz edo klase ertainaz ustua izatea. Ez eta jabe aberats batzuentzat balneario bat bilakatzea. Gai zaldatu, Sabana Power Solar eta Enigma Green Power enpresek bi parke eoliko egin nahi dituzte Gasteiz inguruan Eskola Autonomia Erkidegoko aldizkari ofizialean atzo argitaratu zenez. Guztira 11 haize errota eraiki nahi dituzte. Mikel Klaber. Azken egunotan, Araban beste 3 parke eoliko berri eraikitzeko baimenak eskatu direla ezagutu dugu. Azkenekoa Aiaraldean aurreikusten da. Okondo, Aiara eta Gordesolako lurraldeetan 6 haize sorgailu aurreikusten dituena. Beste biak Gasteizko inguruko herrietan proiektatutako parkeak dira. Bien artean 11 haize sorgailu batzen dituztelarik. EAEko aldizkari ofizialak Araban eraiki nahi diren 3 parke eoliko berriei buruzko informazioa argitaratu du azken egunotan. Azkenekoa Las Americas 20 izeneko instalazioa izan da, Arena Green Power enpresak sustatutakoa. Bizkaiko Gordesolan eta Arabako Aiara eta Okondon 6 haize sorgailu instalatzeko administrazio baimena eskatu du enpresak. Eskakizuna ezagutzera eman da orain. Proiektuan interesa duen edonork informazioa eskatu dezan 20 eguneko epearekin. Puntu berdinean daude Sabana Power Solar eta Enigma Green Power enpresek elkarlanean proiektatutako beste 2 parke eoliko, Vitoria 30 kilovoltio eta Jundiz 30 kilovoltio parkeak hain zuzen. Lehenengoak, Vitoria izena jaso duenak, Burgelu, Barrundia, Dulantzi, Iruraiz Gauna eta Don Emiliagan 6 haize sorgailu aurre ikusten ditu. Bigarrenak, Jundiz parkeak, 5 haize sorgailuren instalazioa planteatzen du, Kuartango, Zuia, Gasteiz eta Badaiako partzuergoan. Hauek ez dira inguru horretan proiektatutako parke eoliko bakarrak. Aixeindar enpresak, Iberdrola eta Energiaren Euskal Erakunde Publikoa sustatutako elkarteak, Azazetako inguruan beste 2 instalazio ezarri nahi ditu. Arabako mendia kaske plataformak proiektu horien kontrako helegitea aurkeztu du, Aixeindarri lege iruzurra egotziz. Salatu duterez, 2 zentral independiente gisa aurkeztu dena proiektu berdina da, baimenak errazago eskuratzeko, baino ez delarik zatitu. Plataformak helegitaren prozesua aurrera eraman ahal izateko crowdfunding kanpaina bat martxan jarriko duela iragarri du ere, hurrengo egunetan ezagutzera emango duena.
Gasteiz inguruan bi parke eoliko egiteko baimena eskatu berritan, Gipuzkoan Buruzai parke eolikoa gelditzeko eskatu dute hainbat alderdik. 6 aerosorgailu jarri nahi dituzte Izazpin, Oletan eta Irimon, baina bereiztuta doazen bi proiektu dira. Irimo mendiari eta meakari eragingo dietenak treku zentral eolikoa izenaz ezagutzen dira. Bertan bi haizerrota kokatu nahi dituzte, 200 metro alturakoak, urreitxuketantzulak bat egiten duten eremuan. Beste 4 haizerrotak Buruzai parke eolikoaren parte dira. Oleta mendian bi aerosorgailu jarri nahi dira eta gainontzeko biak Izazpi mendian. Azpeitia, Azkoitia, Zumarraga eta Ezkio itsasori eragiten die proiektuak. Orain arte industrializatu gabeko eremu naturalak dira, eta bi proiektu honatzean Capital Energy konpainia dago. Enpresa pribatuak etekin izugarriak lortzen dituen bitartean, Euskal Herritarrak energia horretatik hornitu gabe egongo lirateke, enpresa energetikoen menpe. Bada udalek bat egin dute zentral eoliko horien aurka alegazioak aurkezteko. Urretxuko udalak alegazioak aurkeztu ditu bere kabuz trekutz proiektuaren aurka. Buruzai zentral eolikoaren kasuan berriz, Azkoitia, Azpeitia, Zumarraga eta Ezkio itsasoko udalek, hau da EAJ-ko, EH Bilduko eta PSeko alkateek 19 alegazio aurkeztu dituzte batera, tramitazio aurkeztutako baldintzetan gelditzeko edo bestela aurretiazko administrazio baimena ukatzeko eskatzeko. Alegazioek jasotzen dutenez, sustatzaileak ez du aurkeztu dekretuak eskatzen duen proiekturik, ez eta tokian bertan egindako haizen aurketekin osatutako justifikazio teknikorik. Aurkeztutako ingurumen inpaktuaren azterketa gainera ez ditu betetzen ingurumen ebaluazioa egiteko irismen proiektuan eskatzen diren gutxieneko edukiak. Eta natura eta kultura ondarea babestari dagokionez inkongruentzia eta bateraezintasun ugari dituela zehazten da. Era berean Gipuzkoako Mendizale Federazioak Azkoitiko, Azpeitiko eta Urretxu Zumarragako menditaldekin batera alegazioak aurkeztu ditu Buruzai proiektuaren aurka. Ildo beretik bi proiektu horien inguruko kezka zabaldu da herritarren artean, eta alegazioak sinatu dituzte. Azken datuen arabera Buruzai proiektuaren aurka 2595 lagunek sinatu dute. Gipuzkoako barnealdean proiektuen aurkako masa mugitzen ari da. Politika gaietara egingo dugu salto, Europako Batasunaren barruan autodeterminazio eskubidea baliatzeko bideari erreparatu dio Iñigo Urkullu Eusko Jaurlaritzako lehendakariak Bruselan Self-Determination Caucusak antolatutako konferentzian. Iñigo Urkullu lehendakariak Bruselara egin du bidaia Europako Parlamentuan Caucus por la Autodeterminación foroan parte hartuz. Bertan, Europar Batasunean autodeterminazio eskubidearen ariketa demokratikorako baldintzak arautzeko erreglamendu proposamena aurkeztu da. Lehendakariak Kataluniako presidenteak eta Korsikako kolektibitatearen presidenteak parte hartu dute foroan. Lehendakariak bere hitzaldian nabarmendu du beharrezkoa dela Europar Batasunaren sorrerako balioak berreskuratzea, Europar Batasunarekiko sinesgarritasuna eta konfiantza indartzeko. Europea de dar cabida, protagonismo y cauce de expresión a la pluralidad de realidades nacionales que la conforman, que reconozca a las naciones sin Estado y regiones con competencias políticas y legislativas un estatus único y singular que garantice su plena participación en el diseño de las políticas y la toma de decisión. Urkulluk Euskadiren errealitatetik egin du planteamendu hori, estaturik gabeko herri gisa, oinarritik landu beharreko integrazio prozesu bat proposatuz estaturik gabeko herriei eta eskumen politiko eta legegileak dituzten eskualdei estatus bakar eta berezia aitortzeko. Horren arira, gogorarazi du 2018an eta 2022an Europar Batasunaren aurrean defendatu eta azpimarratu zuela beharrezkoa dela mekanismoak sortu eta ezartzea erkidego politikoek beren estatus politikoari buruzko erabakimena izan dezaten. Habilitar cauces legales que permitan a las comunidades políticas que lo deseen consultar a su ciudadanía sobre cuestiones estructurales que como sociedad le afecten. Legezko tresnak eraiki behar ditugu. Komunitate politikoek euren herritarrei eragiten dieten gai eta arazoen gaineko kontsultak modu egokian eta garantia guztiekin egin ahal izateko. Iruñera deitu du Otegik Aberri egunerako Euskal Herria nazio gisa errespeta dezaten.
ustez, importantea da, gauza puntuelatik haratago berriz ere gogoraraztea Euskal Herria, oraindik, 7 lurraldez osaturiko herri hau, zatitua dagola, ukatua dagola, ez errekonozitua dagola, eta bere eskubide nazionalak ukatuak dituela momentu honetan. Eta zentzu horretan badagola ibilbide historiko bat, orain egin behar dena, herri honek, Euskal Herriak, behar eta nahi duen eszenatoki batetara eramateko. Eta horretarako, pasaden azaroan manifestazio bat egin genuen Bilbon nazio bat gara lemapean, eta nazio bat gara lemapean ere, edo espiritu horrekin, jungo gera Iruñara. Sortuko eta sareko zenbait kidek erabilitako txat batzuk ikertzen ari da Manuel García Castellón, Espainiako Auzitegi Nazionaleko epailea. Txat horietan, presoei eginiko harrera ekitaldiei buruzko informazio ugari jartzen zutela esan du epaileak. Arnaldo Otegikaldiz uste du epaileak Euskal Fronte bat zabaldu nahi duela. Datorren otsailaren 3 urteko hitzordu nagusietako bat du sortuk Durangon. Plaza hutsa herrigintzan lanean dabilen ezkertiar eta independentista ororentzat irekitako plaza. Herrigintzaz gehiago jakiteko pantailaren beste aldean dugu Xabi Iraola, Sortuko Nazio Kontseiluko kidea eta herrigintza arduraduna. Gabon, Xabi. Gabon. Esan bezala, beste urte batez plaza hutsa antolatu duzuez, zer ez dakienarentzat, zer da plaza hutsa? Plaza hutsa ezkerreko independentismoarentzat, eguneroko zarata politikotik aldendu eta herrigintzari begiratzeko plaza da, ez? Zehatzago nahi bada, herrigintzaz gogoeta estrategikoa egiteko plaza. Bizitzaren alor garrantzitsuei buruz hausnartzeko xedea duzue, larun batean, sortuko zenbat kidek hartuko duzue parte eta zein eremu landuko dituzue? Egia esan oso pozik gaude, izen ematea espero baina hobeto doalako, dagoeneko 400 izen ematen langa gainditu dugu, eta hori, horreko urteetako nolabait kopurua gainditzea da, beraz, esan bezala oso pozik gaude, eta urtengoan, 7 eremu landuko ditugu, euskera, hezkuntza, feminismoa, ekologia, lan eta bizi baldintzak, migrazioa eta herrigintza eraldatzailea edo deitu diogun eremua. Bai, izan ere, herrigintza duzue hagotan, behin eta berriz, herrigintza diozuenean, zer egiten diozue erreferentzia? Zer da zuentzat herria egitea eta zein helburu ditu? Herrigintza zer den eta zer helburu ditun erantzutan erantzun zaila edo, erantzun askotariko edo zabala daukana iruditzen zait, ez? Herrigintza hasteko hitzak berak dion bezala herria egitea da, ez? Egunero Euskal Herria eremu ezberdinetan eraikitzea, ez? Baina herrigintza bide urratzaile ere izan da herri honetan, ez? Edo bada herri honetan, ez? Esaterako frankismoaren garaian herrigintzatik sortu ziren ikastolak, eta orain gutxi ere igaro berri den pandemian, herrigintzatik edo gertuko komunitatetik erantzun zaio edo martxan jarri ziren zaintza sareak edo ditu izan zirenak, ez? Baina hortik haratago herrigintza gaur egun, bada balio eta printzipioetan, ez, eraldaketak eragiteko tresna ere, ez? Nolabait,
geroz eta jendarte berdinzaleagoak eraikitzeko tresna ere bada herrigintza, ez. Baina guztiaren gainetik esango nuke herrigintza badela garai individualista hauetan komunitate batekiko, herri proiektu batekiko, azken batean Euskal Herriarekiko atxikimendua garatzeko tresna ere badela, ez. Azken batean herrigintzatik, ez, hurbiltzen garelako gertuko komunitate horretara, eta hortik ere eraikitzen degulako egunez egun Euskal Herria, gure herri proiektu hori, ez. Izan ere, geroz eta jendarte individualistago batean bizi gara zuk esan bezala, eta esan dezakegu orduan horri aurre egiteko modua dela herrigintza zuentzat. Eta bide beretik esan duzue herrigintza eraldatzailea hartuko duzuela ildo berri bezala. Herrigintza eraldatzailea diozuenean, zeri egiten diozue referentzia? Zuk esan bezala, eremu nahiko berria da gurean, beste eremu batzuetan ekonomia sozial eta eraldatzailea ditu izan zaion horri egiten diogu referentzia herrigintza eraldatzailearen izen horrekin edo, eta zer ikusia du, beste eremu batzuetan bezala, gaurdanik Euskal Herria eraikitzearekin, ez. Zehatzago, burujabetzak, ez, eremuz eremu burujabetzak eraikitzeko eremuarekin, ez. Izan herriz herri, izan eskualdez eskualde, telekomunikazioen esparruan, energiaren esparruan, ekonomiarenean, kulturarenean, burujabetza eraikitzen joateko, ez. Eta hortengo plaza hutsan, helburua litzateke pixkat identifikatzea, ez, gure ikuspegitik, interesgarriak diren proiektuak, eta horietan, edo horiek indartzeko, edo berriak sortzeko, guk egin dezakegun ekarpena ere, zehaztea. Leku propio bat emango diozue kontzeptu honi, herrigintza eraldatzaileari, baina ez da kontu berria, ez da? Ez, esan bezala ez da kontu berria, ez? Hainbat norbanako eta hainbat elkartek aspalditik jorratzen duten eremua da, tartean, badira ere ezker abertzalekoak diren kideak ere, eta aurten, iaz egin genuen, barne tailer bat, herrigintza eraldatzaileen eremuei loturik, eta berrikuntza nahi bada, da aurtengoan, plaza hutxara ere ekarri degularen. Esan bezala, nazio edo burujabetza auziari ere tartea emango diozue plaza hutxean, egozen Ipar Euskal Herriko egoera desberdina dela kontuan izan da, nola egingo diozue jarraipena? Guk askotan errepikatu dugu azken bolada honetan, oso gune politiko berezi batean aurkitzen dela gure herria, ez? Eta uste dugu, une politiko berezi batean aurkitzen garela, nolabait askapen prozesuan urrats berriak edo urrats erabaki horrak emateko baldintzak edo aukerak zabaldu dielako, ez? Eta gainera zabaldu dielako Euskal Herri osoan, ez? 7 lurraldeetan, ez? Eta zuk esan bezala, Euskal Herri osoan zabaldu den arren, nolabait Hego Euskal Herrian eta Ipar Euskal Herrian forma ezberdinak hartzen ditu, ez? Hego Euskal Herrian, zalantzarik gabe, Espainiar estatuan ireki den legegintzaldian, nazio auzia agendaen erdigunean kokatu da, eta egongo da, horrengo hilabete eta urteetan, ez? Eta zentzu horretan aukera irikiko dira, nazio aitortzan, burujabetza maila handiagoak eskuratzean, eta Euskal Lurraldeen arteko artikulazioan, urrats berriak emateko, ez? Eta Ipar Euskal Herrian ere, bere ezaugarri propioekin, mugimendu abertzala ikusi dugu azkeneko asteetan, etapa instituzional berri bat behar denaren ideia planteatuz, edo orain gutxi, Janrene Etxegarai berak ere, ez, herri elkargoko lehendakariak, planteatu du nolabait herri elkargotik haratago joan beharra, edo herri elkargotik haratago joango litzateken instituzio baten behar izana dagoela Ipar Euskal Herrian. Instituzioak aipatu dituzula, Hego Euskal Herrira etorrita, Euskal Autonomia Erkidegora zehatz, hauteskundei begira, nolako irakurketa egiten duzue sortutik? Guk uste dugu ziklo politiko berri batean sartzen ari dela gure herria, eta horrek, hauteskundeetan ere badaukala bere isla, edo izan dezakela bere isla, ez? Guk ikusten dugu, sakoneko hainbat prozesu elkarlotzen ari direla, eta iruditzen zaigu, irismen handikoak direla, ez? Batetik ikusten dugu, orain arte hegemonikoak izan diren proiektu politikoak, izan Nafarroa garaian UPN-erena, edo eta Euskal Autonomia Erkidegoan EAJ-ena,
gainbehera edo krisi prozesuetan murgildu direla, ez? Esaterako UPN-ko buruzagi Espartzak duela gutxi, alderdiaren buruzagitza utziko zuena, edo zuenaren ideia bota zuen, nolabait ez delako gai alderdiak daukan krisiari buelta emateko, ez? Eta EAJaren kasuan ere, ikusten dugu, noraezean dagoen alderdi bat, ez? Incluso bozeramaileak, ez? Alderdien bozeramaileak elkar ezeztatzen ari dira, izan Guggenheimenen gaiarekin, izan Osakidetzarekin, eta norabait ikusten dugu, hori, ez dela gai alderdia, ez, EAJ kasu honetan, ez dela gai herri honek dituen erronkei aurre egiteko, ez. Bigarrenik ikusten dugu, ezker independentismoa ahazten eta errotzen ari dela Euskal Herrian, eta gainera egiten ari dela 7 lurraldeetan eta modu oso homogeneoan, ez. Eta gaina uste dugu, nolabait, hauteskunde emaitza edo nolabait hazkunde elektorala, baina zerbait gehiago dela, ez? Nolabait, ezker independentismoaren ideiek eta eskaintza politikoak gero ez da txikimendu zabalagoa duela herritarren artean, ez? Eta azkenik, bada 3. prozesu bat, eta da aldaketaren herri gogoa oso bizi sumatzen dugula, ez? Eta zentzu horretan igaro berriren udazkena iruditzen zaigu horren oso adibide argia dela, ez? Oso denbora gutxian elkartu dielako euskararen kontrako erasoen aurrean, zaintza eskubide kolektiboaren defentsan, lan gatazketan, Palestinar herriaren defentsan, osasungintza publikoaren alde, eta Euskal Herria nazio denaren aldarrikapenaren baitan, milaka herritar atera diela kalera, ez? Zentzu horretan, hauteskunde hauei begira, hori da, ez? Gure ustez, kako nagusia, edo hori da erantzun beharreko galdera, ez? Ea herri honek jarraipena nahi duen, edo aldaketa nahi duen, ez? Eta zalantzari gabe, guk aldaketaren aldeko autu egiten dugu, eta uste dugu aldaketa horren nolabait bandera hartu dezakeena, edo aldaketa horren ordezkari egokiena EH Bildu dela, ez? Euskal gizarteak aldaketa politikarako bulkada duela eta nahia ere baduela diozue beraz? Hori da guk planteatu eguna, ez? Aldaketa gogo hori egon badagoela gure herrian, eta aldaketa gogo hori gainera hauteskunde nahi edo berdatik ahatago doala, ez? Nolabait, lotura handiagoa daukala, pixkanaka baldin bada ere, herritarren balio eta printzipioen eraldaketa handi bat ematen ari dela gure herrian, lotuta maila batean aipatzen dugun horrekin, ez? Herri honetan badago herrigintza praktika oso zabal bat, aldarri eta borroka ezberdinak uztartzen dituena, eta horrek pixkanaka egiten du, hori, ez? Herritarren balio eta printzipioetan ere eraldaketak ematea, eta nolabait naturala litzateke, edo ona litzateke, aldaketa gogo hori ere, instituzio publikoetara iristea, eta hortik ere aldaketa hori elikatzea. Orduan, aldaketa instituzioetatik haratago doala esan dezakegu, hala ere instituzioetara itzuliz, alderdien artean, oinarri eta helburu desberdinak izan da ere, ziklo politiko berrian akordioak asko aipatu izan dira, elkarren arteko akordioak egiteak alderdiarekiko kontra egin dezakela uste duzu? Esango nuke, herri honek behar dituela akordio eta konsensu berriak eta behar dituela gatazka berriak, ez? Eta ez diela eskluyenteak. Bi gauza behar ditugula eta osagarriak direla, ez? Ezker independentismoak akordioen beharra planteatu du, eta akordioen planteatzen dituen ez dugu bilatzen nolabait gauza guztetan ados jartzea, ez? Hori ezinezkoa litzateke, guk proiektu politiko bat dugu, beste batzuk beste bat daukate, baina uste dugu herri gisa eta garai honi loturik ezinbestekoa dela ados jartzea, ez? Hain dira handiak Arazo teknikoren bat izan dugu, mozketa izan da. Xabi, entzuten diguzu? Entzuten diguzu? Errepika dezakezu hitz egiten gauden, alderdien arteko
Askotan hitz egin dela akordioen inguruan, eta ea zuek zelako asmoa duzuen aurrera begira akordioen inguruan. Eta ea kontra egin dezakeen. Bueno, esan bezala hori ez, uste dugu herri honek akordio edo konsensu berriak behar dituela, eta aldi berean gatazka berriak ere behar dituela, ez? Eta gainera ez direla, beraien artean eskuienteak, bi gauza behar ditugula eta osagarriak direla, ez? Ezker independentismoak akordioen beharra planteatzen duenean, ez du bilatzen gauza guztietan ados jartzea. Hori ezinezkoa litzatekelako, guk gure proiektu politikoa daukagulako, beste batzu beste bat daukate bezalaxe, ez? Baina uste dugu herri gisa eta garaian dituen erronkei loturik, ezinbestekoa dela ados jartzea. Hain dira handiak eskuartan ditugun erronkak eta egin beharreko transformazioak, ezinbestekoa dela akordio horietara iriste, ez? Baina aldi berean, uste dugu, aukera dagoela, ez? Proiektu politikoen arteko lehia sanorako ere. Eta zentzu horretan esan bezala, bi gauzak egin behar ditugu, gure ustez. Adostasunetara iritsi, eta gure proiektu politikoa ahalik eta urrunen eramateko urratsak ere egin. Azken galdera honekin, elkarrizketari bukaera emango diogu, mila esker Xabi Iraola, sortuko herrigintza arduraduna gaur gurera gerturatzegatik. Eskerrik asko zuei, plazer bat. Albistegira itzuliz, laborarien protestak baditu arrazoi bat baino gehiago eta Ipar Euskal Herrian horietako bat da Mauleko hiltegiaren egoera. Afera da, hiltegiaren kategoria apaltzeko mehatxua egin duela herritarren babeserako departamentuko zuzendaritzak higiene eta segurtasun arau batzuk errespetatzen ez dituelakoan. Egoera salatzeko sindikaturik gabeko laborari batzuek ekintza egin dute goizean Maulen eta horiekin bat egin dute Euskal Herriko laborarien batasunekoek ere. Hezkuntzan Ipar Euskal Herriko eskola anitzetan ez da kurtsorik otsailaren lehenean greba eguna baita. Hainbat dira irakasleak protesta egitera eraman dituzten arrazoiak eta hauexek azaldu dituzte Baionako Jak Esportes plazan bildurik manifestazio abiatu aurretik irakurri duten agiri bateratuan. Qui ont tous connu des suppressions de postes, des paquets d'heures non sérieusement remplacés, des classes surchargées et des réformes renforçant le tri. Gero eta gehiago ditun klaseetan, baldintzak txartzen ari dira, eta gero bada ere erakasletaz gain, uste dut pertsona batzuk baino egora lagiagoan dira eskolaren inguruan dira laguntzaile guztiak, eta horien egoera badu usteak eta usteak orain salatua dela, kezkak dela, eta hobekuntzarik ez da. Du fric! Du fric! Pour l'école publique! Du fric! Du fric! Pour l'école publique! Du fric! Norberarena ez den etxean bizi, etxea garbitu erosketak egin, telefono hartu, garbigailua jarri, lisatu, arropa eskegi, zaindu, batez ere zaindu. Hori izan ohi da etxeko langilek egin behar izaten duten eguneroko lana. Gehien bat emakume migratzaileek osatzen duten ATHL elkarteak langilek bizi dituzten lan baldintza prekarioak mahaigaineratu dituzte.
Langileen aldarriekin segiz, LAB sindikatuak Gasteizko Inmon Karmelita Segoitzan elkarretaratzea egin du langileen lanbaldintzak salatzeko. Inmon Karmelita adinduen egoitzako langileek elkarretaratzea burutu dute gaurkoan Gasteizen hitzarmen duin bat aldarrikatzeko. Salatu dutenez, egoitzaren zuzendaritzak negoziazioa blokeatuta mantentzen du. Langileek egindako aldarrikapen guztiak baztertuz. Era berean, Arabarako hitzarmen probintzial propio baten beharra azpimarratu dute. LAB sindikatuak Gasteizko Inmon Karmelita adinduen egoitzaren aurrean elkarretaratzea egin du hitzarmen duin baten beharra aldarrikatzeko. Salatu dutenez, bertan lan egiten duten 30 langile ingururen baldintzak oso prekarioak dira. Lan hitzarmen berriaren negoziazioa blokeatuta dagoela azaldu dute ere. Egoitza kudeatzen duen enpresak zein elizak aurrera pausorik eman ez nahi dutela salatuz. Izan ere, egoitzan dauden egoiliar guztiak mojak dira. Pizkatxo bat da, 20 euro gehiago hilabetean eta 15 ordu gutxiago urtean gutxi gora bera. Orduan, Arabako hitzarmenean ez dagoen bitartean, enpresak eta patronalak aprobetxatzen dute baldintzak askarrak jartzeko, inongo arazorik gabe, uste dugu hitzarmen propioa lortu behar dugula. KPI-ari lotutako soldata igoerak eta lanaldiaren murrizketa eskatzen dute. Honekin batera, enpresaren arduradunek langileak jazarri eta mehatxatu dituztela salatu dute ere, plantillarengan beldurra zabaltzeko asmoarekin. Azaldu dutenez, zuzendaritzak langileen baldintzak hitzarmen estatalak ezarritakoa baino hobeak direla argudiatzen du. Hobekuntzarik behar ez dutela baieztatuz. LAB sindikatutik bestalde horrelako egoerek hitzarmen probintzial baten beharra erakusten dutela azpimarratu dute. Dago joku bat hor artean Eliza eta enpresaren artean, orduan, joku horretan ez dakigu oso argi norekin negoziatu behar dugun, gu gaude negoziatzen enpresa nagusiekin, baina haiek botatzen dute pilota beste aldera, beste aldetik alde honetara, eta azkenean daramatzagu hilabeteak haiekin negoziatzen saiatzen eta ez dugu ezer lortu. Arabako erresidentziatako langileek 30 greba egun baino gehiago burutu dituzte azken urteetan zehar hitzarmen probintziala aldarrikatzeko. Hori lortzeko gizarte osoaren babesa behar dutela baieztatu dute, borrokarekin jarraituko dutela iragarriz. Gasteizko Mercedes lantokiak ekoizpena geldituko duela jakinarazi du. Gasteizko Mercedes lantokia bere ekoizpena geldituko du otsailean 4 egunetan zehar. Bihar lehenengo geldialdia izango da. Zuzendaritzak azaldu duenez, merkatuaren eskarira egokitzeko neurria izan da hau. LAB sindikatuak bere aldetik neurria kritikatu du. Salatu duenez, egokitzapena langileen kontura egin baita. Gasteizko Mercedes lantokiak ekoizpena geldituko du ostiralean produkzioa merkatuaren eskariari egokitzeko asmoarekin. Osotara 4 izango dira otsailean zehar egingo diren geldialdiak. Otsailaren 2, 9, 12 eta 13 hain zuzen. LAB sindikatutik salatu dutenez, egokitzapen hauek langileen kontura egin dira. Beti bezala, ekoizpenaren moldaketak langileen bizkarrera joaten dira, egun hauetan laneraz garelako joango, baina enpresarekin ordu zorrak izango ditugulako. LABek egiten duen beste proposamen bat, kateetan erritmoa jaistea da, pizkat lasaiago lan egitea, inor sobran egon gabe, ekoizpen jaitsiera honen ordainketa guztion arte izatea. Ez izatea bakarrik langileen kontura, baizik eta bai enpresak bere parte zuzen jartzea. Geldialdiekin batera, lantegiak ordu batean murriztu du gaueko lanaldia 8 ordutatik 7 pasatuz pasaten urtarrilaren 29tik. Merkatuan dagoen ziurgabetasuna eta eskakizun murritzari egokitzeko neurriak direla argudiatu du zuzendaritzak. Momentuz, 4 izango dira geldialdiak, aurrerago antzeko neurririk hartzea baztertu gabe. Gasteizko hiri autobusetako langileek ez dute aurrera pausorik lortu langile eta zuzendaritzaren arteko azken bileran.
Aurrera pausorik ez, Tubisako langile eta zuzendaritzaren artean egindako azkeneko bileran. Gasteizko hiri autobusetako plantillak otsailaren 10ean hasiko duen greba mugagabea bertan bera uzteko saiakera berri bat izan da bilera. Lan gatazkari irtenbidea emanez, baino langileen ordezkariek salatu dutenez, Gasteizko udalak ez du proposamen berririk egin. No ha habido ningún tipo de propuesta. Se nos ha pedido una aclaración sobre el punto del fichaje. Les hemos vuelto a explicar cuál es el problema, que no se nos contabiliza el tiempo total de nuestra jornada de trabajo. Y además les hemos puesto encima de la mesa una posible solución. En el resto de puntos, ellos se han remitido a la propuesta que ya ha sido rechazada por el 90% de la plantilla en Asamblea General. Langileek jada ezeztatutako neurriak baino ez dituztela proposatu salatu dute. Egiten dituzten aldarrikapenei buruzko berrikuntzarik egon ez dela azalduz. Eskakizun horien artean, autobus gehiago funtzionamenduan egotea, edota langileen lan osasuna bermatuko dituzten neurriak ez hartzea. Tubisako zuzendaritzak urrengo egunetan beste bilera bat egiteko gonbita zabaldu diela azaldu dute langileek, zeinetan proposamen berri bat jasoko duten. Momentuz, otsailaren 10ean hasteko deituta dagoen greba mugagabea mantentzen da. Langileek hori bai, puntu horretara ez ailegatzeko lanean jarraituko dutela azpimarratu dute. Bada data garrantzitsua ari garela, negu partean hasi dira inauteriak Euskal Herrian, Zuberoan zehazki. Zuberoako maskaradak inauterien funtzio soziala, aztarna simboliko eta dantza miragarriak biltzen dituen erritual ikusgarriak dira. Eta hauen inguruan hitz egiteko pantailaren beste aldean dugu Jokin Pagaburu maskaradetako kidea. Arratsaldeon, Jokin. Konta iguzu, Jokin, maskaradez zer ez dakigunontzat, zer dira maskaradak eta non egiten dira? Bai, beraz, maskaradak Zuberuko kulturako elementu biziki garrantzitsuak dira, neguz egiten direnak urtafila eta apirila bitartean. Hasi genituen duela 2 aste, urtafilaren 21ean, eta geroztik jarraitzen dugu eta 15 emanaldi egiten ditugu apirila arte. Beraz, kulturako elementuak dira eta... Kultura alorrean garrantzitsuak dira orduan, jatorriari begira aspalditik datorrela esan genezake, ezta? Bai, ez dakigu zuzen noiz hasi ziren, baina 19. mendean deia aztarnatua dira. Eta gero 1980etik berriz piztu da, sakondu da, baina aspaldian batzuk aipatzen dute 16. mendea hasiera bezala. Barrutik ezagutzen dituzuen ontzat, nola antolatzen zarete maskaradak sortzeko? Bai, beraz, Pagolaren kasuan lehen aldia da maskaradak izaten dira egiotetan. Beraz, 2019an egin zuten pastorala eta hortik Oskase Zora elkartea sortu zen elkartea kulturala. Eta horrek du dinamizatu eta maskarada antolatu, beraz egian gazteek antolatu dute, jebaketak dantzari eta antzerkilari eta kantarien artean banatu eta horra antolatzen da, gazteek antolatzen dute. Gazteek soilik antolatzen dituzue maskaradak? Ez, bai, badia dugu Oskase Zora elkartearen sustengoa, baina antzesleetan eta bai 10 eta 32 urte bitartean gira parte hartzaileak, baina baditugu familiak, baditugu josdun talde bat ere jantzien aja paintzeko eta bar, eta gero gurasoek eta segitzen dute eta egiz joateko. Ikuskizuna aipatu duzula, zertan datza ikuskizunak? Historia desberdinak izaten dira? Bai, egun guzia irauten du maskaradak, goizean 9etan hasten dira barrikadak, erriak errezibitzen gaitu, errizetik biltzen bai gira, eta eguerdi arte badira barrikadak, elkarteek antolaturik. Eguerditan lehen joko bat dago, hor jokatzen dute bereziki biarnesek, estuek eta dantzariek lehen dantzak ematen, gero jateragoaz, gehienetan erriko etxeetara, eta arratsaldean 2:30 egiten da ikusgarria bere fase ezberdinekin. Fase ezberdinak aipatu dituzula, zenbat dira zehazki? Bai, gehienik, janen nuke 3,
sartzean badira dantza biziki ezagunak, baina badira buhamen jokoak, eta azken jokoak dira kauteen jokoak, beltzen jokoak. Jokoetan zein antzerketan pertsonaia desberdinak eta ugari daude, hauek bitaldetan banatzen direna, gorriak eta beltzak. Zeren ikur da bakoitza, zer esan nahi du talde baten edo besteko pertsonaia izateak? Bai, ordean gorriak dira gehiago dantzariak, dantzari finak, ongi bezituak, garbitasuna eta gehiago udabekia simbolizatuko dutenak. Eta beltzak izanen dira kanpotiarrak, gehiago zikinak, basak, horiek dituzte trufen bidez eta kitzikatuz egiko behiak handatuko. Pertsonaiak aurkeztuko dituzue orduan, ezta? Bai, ordean pertsonaietan aurkitzen dira dantzariak gorrietan, badira ere jauna eta handerea, laboraria. Eta beltzeetan izanen dira bohamiak alde batetik, bohame jauna buru, horiek aktualitatea kombatuko dute egunerokoa, eta munduan pasatu dena 2023 urtean beraz. Eta beltzek aldiz kauteek, kabana dute buru, eta pitxu pertsonai nagusi gisa izanen da beltzerian pertsonaia gehien zozokerietan ari dena eta bar, eta berek herriko historiak kombatuko dituzte gehiago. Behin behin inauteriak aipatuta, giro ona izango duzue bertan, ezta? Bai, biziki ona. Ni berez ez naiz pagolakoa, baina pagolarekin biziki harreman sendoak lotu ditut. Baitu 3 hilabete entrenatzen garela astero. Beraz, giro biziki ona eta ere ahalbidetzen du beste herrietan jendea ezagutzea, talakan aritzea, herri ezberdinetako jendeekin harremanak sortzea. 3 hilabetez prestatzen egoten zaretela esan duzu, ezta? Bai, gu ekolak irailean banatu genituen eta gero urritik egon gara prestatzen bakotxa bere taldeetan, ordean beltzak beltzekin, dantzariak astero ikusten ziren trebatzeko eta hola. Bueno, orain aurrera begira, maskaradez gozatu nahi duenarentzat, larun batean, otsailak 3an, esan bezala, Maule Lextarren izango dira datorren maskaradak, jende asko hurbiltzen da bertara? Dependitzen du zein egitara, egin nagusienetara jende gehien biltzen da. Lehen emanaldian 21an txusten jendea biltzen pagolako plazan, eta plaza izigarria izan zen guretako. Maulen adibidez, baina ustez jende hainitz zanen da, Siberutajen kapitala denez, beraz, espero jende hainitz izatea eta gozatzea. Eta azkenik, baduzu maskaradetarako gomendiorik? Etorri goiz, egun guzia pasa eta batez ere ahatxean egon zen, eta jendek egaten duke bi maskarada bat direla egunekoa eta gaueko apesta eginez. Maskaraden inguruko xetasunak ala, maiera emango diogu elkarrezketari, eskerrik asko Jokin Pagaburu, maskaradetako kidea gurean elkartzearen. Bai, nire esker zuei. Kultura albisteetan jarraituz gordegia.eusek interneteko argia saria irabazi du. Ezagutu dezagun Donostiako Egia auzoko artxibategi grafikoa. Hementxe gaude Donostiako Egia auzoko gordegia elkartetikan, argia saria eman digute interneteko kategorian, egiten dugulako bertan, auzoan biltzen ditugun argazki eta bideo historikoak eskura jarri, edonork ikusi ditzan, eta hori da gure auzoaren eskura jartzeko modua biltzen ditugun milaka argazki horiek. Oda, gordegia.eus. Hori da, gordegia.eus webgunean jartzen ditugu bildutako argazki guztiak. Argazkiak eta gero bestelako historia batzuk ere egiten ditugu, ezta? Tarteka erakusketaren bat montatu, libururen bat argitaratu, ikerketa lanen bat ere eta lako gauzatxoak, oso mailakoak beti. Ikastolarekin unitate didaktikoak garatu ditugu adibidez, azken aldian. Ikasleek ariketak egin ditzaten bai webgunearekin eta bai historia lantzen, eta horrelako ekimenetan gabiltza. Lanean jarraituko dugu, esan bezala irudiak biltzen, antolatzen eta guztion eskura jartzen, webgunean eta bar,
eta guztion artean bilduma herrikoi handi eta eder bat osatzen, horrelako argazki historiko ederrekin besteak beste. Ez gatoz Paristik podcasta da Argia Sarien beste irabazleetako bat. Entzunezko Argia Saria irabazi du euskaraz diharduten artisten eskubideen defentsan egindako lanagatik eta alor horretan divulgazioan egindako ahaleginagatik. Ikusi. Ez gatoz Paristik podcastean egiten dugu lanartea Euskaren Langile Profesionalen Elkartea da ekoizlea eta horre egiten duguna elkartearen helburua dena. Eta dela sektoreko artisten lan eta bizi baldintzen berri eman, eta gero lan eta bizi baldintza horietan eragin zuzena daukaten, hainbat gai, ez direnak igual oso zeak, adibidez, kultur ereduak, adimen artifiziala, hezkuntza legea, hori danak ze eragin duten beraien egunerokoan, ze horiek ere badute eragina beraien egunerokoan, da batetik. Hori, gero dago Arkaizkanok idatzitako nolabaiteko irratizatira bat, artista baten eguneroko goraberak, pilula batzuk, ibizi aizi izena duena, eta baita ere dago Subimuxu bat izeneko zera bat, atal bat, nun musikari batei, atal bakoitzeko bat, eskatu zaion egitea bere literatur ale gustoko bat musikatzeko. Eta, orduan dago sormena, dago gogoeta, dago kazetaritza informazioa, eta gero dago, pixka bat majarada. Hoi da gure bizitza, ez da? Gure bizitza, hori. Ondoen egiten dakiguna egiten saiatu behar, punto. Artista, ez? Euskaraz zain goxogarria den isa hori, baina batzuetan mespretsuzkoa ere izan daitekeen artista. Hori artista bihurtze bidean, ez? Ze ezberdina den batzuetan letra baten aldea. Irutzen zait hori dela pixka bat gure aldardia. Pixka bat edo pixka bat eixa horretatik artistaren alderako edo artearen langilearen alderako pauso hori. Ni barra egiten didate poesia asko hitz egiten dudalako, baina niretzat beti pentsatu izan dut kazetari bat eta poeta bat gauza bera direla. Izan ere, zer da kazetari bat, espada poeta bat oso epemuga estua duena bere lana entregatzeko. Behintzat kazetaria ona bada, eta alderantziz, zer da poeta bat, ona bada, espada, epemugarik ez duen kazetari bat. Amaierara joan aurretik ezin aipatu gabe utzi, gaurkoan musika talde oso ezagun bat izango dugula musika zuzenean saioan. Ikusi. Azken berri honekin, amaiera emango diogu gaueko albistegiari, hauek izan dira momentuz jaso ditugun albisteak, bestela ere badakizue berri gehiagorako sartu amaika.eus atarian. Astelenean gara bueltan, berri gehiagorekin, asteburuna pasa. Pele sailak inoiz ez, sopan etzan da ez banago. Inoiz ez, kapitulu berririk ez maiteaz badago. Zatoz Euskaltelera eta orain Netflix eta Prime ere emango dizkizugu. Haze gogoa inoiz erabiliko ez duzun urrengoa zer den jakiteko. Euskaltel, zer nahi duzu bihar? Sexu indarkeria da nire bikotekideak sexu harremanak izateko presioa egitea.
Egia esan ez dakit zergatik deitzen dudan. Nire senarrak ez nau jotzen, ez da oldarkorra. Ez nau gaizki tratatzen. Zenbaitetan lanetik suminduta etortzen da eta oihu egiten dit. Nirekin ordaintzen du. Lan asko egiten du, eta nik... lagun bate deitzeko esan zidan, baina ez dakit. Gertatzen dena da berak presio handia daukala. Ez da pertsona txarra, gizon ona da. Askotan, lanetik datorrenean sexu harremanak eduki nahi ditu eta nik nahi ez dudan arren egin beharra daukat. Ez den nahi pentsatzea ez dudala maite. Haserretu egiten da eta berak ez du hori merezi. Oso sutsua da eta nik zoriontsua izatea nahi dut. Normalena da, ez da? Kontzientziazio gehiago, sentsibilizazio gehiago, isiltasun gutxiago. Deitu 900-840-111 telefonora, lagunduko zaitugu. Berdintasuna, justizia eta gizarte politikak, Eusko Jaurlaritza, Euskadi, auzolana. Aktualitatearen laburbilduma egiteko asmoz beste bain ere hemen gaituzue, ez da ez erreza, Europara begira, Gasteizko legebiltzarrera, Kataluniara, Madrila, hauteskundeak bai ez, Sánchezek aurre hartuko ote dio Urkulluri, hau ez da, futbol partida bat, baina kasi, aizue, denboraren makinan atzera egingo bagenu?